Kantu berri bat sortzen zenbat alekin, zenbat buru hauste ideien atzetik. Errimak lotu zer esan nahi den jakin, eta esan nahi den hori nola adierazi. Kantu berri bat sortzen zenbat alekin, zenbat buru hauste ideien atzetik. Ez da irteten, oka ilun hartatik, gertan bat ilotutan, ez du besterik. Oidu modura, gaurkoan ere, lokalean etxeatzen zegoen. Leihopetik pasa naiz egunero lez, baina ezin jakin ikusi nauen. Txafin horrek itxututa nauka, norabidea